Kasoetak bere ibilbide armatuan eragindako kaltei buruzko adierazpena atera du, bada berritasuna. Orain arte puntualak izan dira horrelako adierazpenak, hiperkorrekoa daukagu gogoan adibidez, edo 2001an hor martuten Donostian egin zuen ekintza bati buruzkoa, edo epaiketaren batean, ba, duela gutxi Nerin Frantziako poliziaren inguruan, baina hola globala orokorra ez du sekula egin, onartu du eragindako mina, onartu du zamin handia eragin duela, eta ba, bere ekintzen bitartez zauritu hildako eta bestelakoen inguruan, ba, errespetua agertu nahi izan du eta zine sentitzen duela. Hori guztia bada berritasun bat eta badauka balio bat. Eta gero bereizketa bat egiten du biktimen artean, ba, gatazkan parte hartze zuzenik izan ez dutenekiko, ba, barkamena hori ere bada ba, berritasun bat eta horrek badauka balio bat. Jakina ez da denen gustokoa, gaur erreakzioetan ikusi dugu, baina agian zen egin zezakeen gehiena, baina gutxiago egin balu, ba, are bueno, kritika gehiago edo ez litzateke nahikoa izango. Horrekin dugu izaten, egin duena nahikoa denik, baina gutxiago egiteak bai harrigarria izango litzatekela. Eta honetan guztian, barne horrekak ere kontuan hartu behar dira. Ipar Irlandan Irak ere egin zuen adierazpen bat, horrelakoa, baina Ipar Irlandaren kasuan erresuma bat horrekin akordio bat egon zen aldebikotasun bat. Eta Farkek ere egin du, duela hilabete gutxi adierazpen bat biktimen inguruan, baina han ere egon da akordio bat. Eta Euskal Herriko kasuan, eta ez du akordiorekin lortu Espainiako estatuarekin, ez da aldebikotasunik egon, eta bere erabakien ondorioz, eta kanpo faktoren ondorioz ere bai, iritsi den tokira. Eta bestetik kontuan hartu behar da, nahiz eta Ipar Irlandan, ba, akordio hori egon, talde disidente bat sortu zuela, eta hildakoak ere eragin zituela, eta Kolombian, Farken kasuan ere bai. Eta hemen ez da talde disidenterik egon, eta horretarako guztirako, barne horrekak ere kontuan hartu beharko zituen etak. Oinarri bat jarri du, garapen bat izan dezakena, eta honek guztiak bueno, ba, bake giro hobeago bat izateko balio lezake. Ikusiko dugu.